ematen du boom bat dagoela, ezta? Zesta puntaren inguruan nola daramazu hori? Ondo, ez da, Dania sarratu zanien behitxu zelan egon ginen danok, ez da. Negarrez izaixe, Ameriketako bizitxea maitxu zalako, bai afektau dozku, ez da bakarrik Ameriketa sarratu da eta berri hona dator, ze winterra hasi da. Bai, hemen Euskal Herrixen publikue, atzabe frontoietara doie, izugarri da, ez da, bonuek behitxu 15 minututan, edo ordu erdixen edo saldu zindanak, 1.200 bono izen ziren, esala izen eta diru asko balixo ban, eta jentie ikusten dago guaz, ez da, baina arek berri txar bat pekarri ban, Ameriketa sarratu zan. Eta gu beti esaten dugu banik ezi dugule, han egunero jokatzen, dirun truke, ez baduzu ondo jokatzen ez duzu dirurik irabazten, han ikesten dozu. Hemen gaztiek gaur egun dauken utzunie hori dela uste dut. Hemen aztin bi bider entzai haute, ez da hain erretza profesionaletara heltzi edo asko ikestie, eta hori utzunie bai igarten da. Baina arek zer ekarri da ben ona, publiko aldetik eta kalien zelan berbaitzen den oso ona izan da. Bai, ze modako kirola da momentu honetan. Bai, eta momentuz oso ondo da biz, eraman enpresio hautan akudeatzen, ez da erretza. Askotan baizeten da urtebeteko exitue, baina gero hurrengoko urtien ez duzu bardine eitzen, gero larregi ipitzen dozu eta jentiek antzabitzen da. Ez da erretza, ez da, moten dago, jadana ondo doi eta hau erretza da, ipini partidu bat eta beteko zu, ez da holan. Eta momentuz behintzet lanak oso ondo da bizeitzen eta holan jarraitzu dixela. Eta zer uste dozuzuk egin behar dela tiroi edo erakargarritasun hori mantentzeko? Danetarik, ez da, kantxa barruen jente barrixe. Gaztiek, ausardi askolastie, hau azken finen espektakulo bat da. Zuzoiez eta frontoien dauzen danak nahi duzu disfrutetie eta posik urtetie eta etxera doizien esate, ondo pasabot. Horretarako nipintza dut espektakulo emon bidogule. Eta gaztiek ikusi, jenteik, eta ez beti izen bardinek ikusten egotie. Orduan hori bai dala garrantzitsuen nire aldetik. Eta gero kanpotik ondo da biz, ezta? Jentie frontoire hurbiltzen danak gozatzen dau, erdi jai girue egoten da, eta hori gaur egun, ni pentsa dut hori. Lehengo horrek partiduk jo niru ordu, lau orduan egon partiduk ikusten, niru partido luze eitzen da gaur egun, zestan behintzet. Ja, oitxu gara partido batera edo bi asko jota, eta ni pentsa dut hori be exito bat dela harin izetie. Ze ezberdintasun daude Miamiko publikoaren eta Euskal Herriko publikoaren artean? Miamin zenbaki bat zinen, apostu bat zinen, eta barren dut zer paseten den, berari ez pajako interesetan, esango dutzu edo zer. Errespetorik ez zeuen. Ez? Zer esaten zuten? Esan ezin dana. Gauza oso txarrak entzun den hau, eta errespetorik ez zeuen. Gauza batzutan bi altzetzen seguridadi esaten publikokoari hori izin dela esan edo kanpora ataraten daue, baina azken hain zeuen hilde kirola, seguridadeko hori pesan egoten edo publiko hori pesan egoten, baina etorten ziren esate bezan gauzak. Eta hemen ezberdin, ez da, hemen espektakulora doie, gaur egun ez da posturik, hori hobeto da publikoarentzako, ez da hori urduritasune, disfruteta zuiz espektakulu gaz, eta hemen lasaiago jokatzen duz. Bai, irribarrea ateratzen zaizu. Politxo da, ez da, han txalo bat ezen entzuten, han txalo entzuten ezen peloti joten batzun. Han bitzia zan, zu kasino batera sartzen zinen, gurutzatzen zenituen tragaperraz edo makina horietako guztiak eta gero zegoen frontoia, ez da, esaten zenuen baina nola, tan frontoi bat hemen, ez? Apostu bat zinen, zenbaki bat. Eta hemen kinelan zure alde dau, eta horrengokun aurreko kinelan, munduko onena zara esaten zuen, horrengokun munduko txarrena zara, bardinek, pertsona bardinek. Orduan hori zenbaki sei izetie, ez da bakoitzak kudeatzen da hori egoerie, aldabe modun ez da, baina askotan saltoten zenun da kontrola galdu. 37 urte dituzu, noizbait pentsatu duzu erretiroan? Ez. Espero dut urrun egotie, osasunek laguntzie,
Ez dut bez denboraldi dana itxen, esan dut, 2 hilabete edo hartzen dut urtien, gerua eta sarrago, gerua eta geisha pentsau bizu, denboraldia dosifikau, ezin da 20 urte eukiko gazen esan modun ibili, eta hori bai itxen dut, pixkat geisha pentsau urrunien, gaurkontasunien baina. Bai, eta B planik edo baduzu erretiratzen zarenerako? Ez. Momentukoa bizi eta... Bai, aprobetxau eta gero izan suerti daukot, honetaz ez bizi, baina honetara dediketena zela, ez da, orduan erretzau da, ez da goizeko zeietan fabrikara jumina zela eta gero entrenau eta orduan horrek laguntzen dago luzio izetia. Bai, noiz arte? Ez. Gorputzak usten duen erarte? Bai, gero egoerak egoten dira, ez da, hoi momentun ez dakit, gero igule azten manaz partidotan akaltzen, igule esaten dut, kantzaunaz dan akaltziaz, eta igul datoren urtin izte dut. Ez dakit, eguneroko disfrutau, ikusi gorputzek esaten dutzun, jokuek, kantxa barruen espektakulo espan nabil emoten, zertako nabil, ez da, orduan ez dakik igulez noiz helduko dan hori, hoxe agunta bat.